ongi etorri. Nire izena Naunamuro da, eta Urnietako Igape ikastolatik nator. Bilkura honen lehendakaria izango naiz. Mai honetan nirekin beste 4 lagun. Mesedez aurkeztu zuen buruak. Nire izena Ainhoa Agirre da, eta Karmelitasetik nator, Santurtzitik. Nire izena Maite Caballero naiz, eta Santurtzitik nator, eta irakasleen izenean nator. Ni Gurutze Uribe naiz, Arabar Errioxatik nator, eta gurasoak ordezkatzera etorri naiz. Hezkuntza hobetzea, jakin, elkarrizketatu eta ekarpenak egitea izeneko ekimenean hartu dugu parte azken hilabetetan. Hezkuntzaren garrantziaz sentsibilizatu nahi dugu gizartea, eta horretarako eztabaida zorrotz eta sakona eduki dugu. Lan horrek utzitakoak legebiltzarrera ekarri ditugu. Zuek parte hartzaile, hemen zueten gonbidatu, eta zuzena jarraitzen gaituzuenek entzun ditzazuen. Hasiko gara. Lehenik eta behin irakasleak hartuko dute hitza. Iratxe Olazabal, Bastidako irakasleak dauka hitza. Egunon, Bastida ikastetxeko irakasleok ondorengo hobekuntza eta aldaketak proposatzen ditugu hezkuntza sisteman. Nahitaezkoak iruditzen zaizkigu, Bastida eskola osatzen dugun komunitate guztiaren elkarbizitza hobetzea. Bizikidetza baita, alderdi guztien oinarria eta Bastidako herritarrak, administrazioak eta inguruko agente guztiak ere komunitatearen parte direlako. Benetako inklusioan eta parte hartzean oinarritutako hezkuntza proiektu potente baten sorrera eta implementazioa. Hau da, ume bakoitza anitza izan da eta ritmo desberdina izan da, ikaskuntza ibilbide pertsonalizatu baten bidez erantzuna ematen dion hezkuntza proiektua. Honetarako hainbat baldintza eman behar dira. Eskolaren identitatea definitu, irakaslegoaren egonkortasuna, baliabideen kudeaketa egokia, ikasleen banakako jarraipen bat ahalbidetzen duen tutoretza plan potente bat sortzea, metodologia eta ebaluazioaren inguruko zehaztasunak eta adostasunak finkatzea, elkarbizitza hobetzeko eredu dialogiko baten implementazioa, beharrezko formakuntza jasotzea, komunitate osoaren implikazioa. Irakasle bezala, ondorengo laguntzak emango ditugu. Familiekin komunikazioa hobetzen, formakuntzetan ikasitakoa partekatzen, klaustro zein komunitate guztiari, jarrera eredugarri eta dialogikoa izaten eskola komunitatea osatzen duten kide guztiekin, erabakiak eta akordioak guztion artean hartzen. Garrantzitsua ikusten dugu jarraian aipatzen diren taldeek ere parte hartzen. Guraso elkartea, eskolarekin batera lan egiten, ikasleak, kritiken aurrean jarrera konstruktibista bat izaten, guztiok amestutako eskola lortzeko parte hartzen eta elkarrekin lan egiten, elkarbizitza hobetu daitekela apustu egiten. Eta erakunde publikoak, udaletxea, gure eskola Bastidako herritar guztiontzako eskola dela sentitzen. Ahal dituen errekurtsoak ipintzen eskola espazio duin bat izan dadin, gaur egun ez baita. Hezkuntza saila, udaletxearekin batera ahal dituen errekurtso eta bitarteko gehienak ipintzen. Langileen kudeaketa eraginkor bat egiten, gure hezkuntza proiektuarekin bat lan egiteko perfil egokia duten irakasleak bideratzen eta klaustroaren egonkortasuna ziurtatzen. Gure ikastetxearen berezitasuna kontutan hartzen araudiari eta aspektu burokratikoei dagokionez. Eskerrik asko. Eskerrik asko Iratxe. Oian Helio, Guardiako irakasleak dauka hitza. Kaixo, eguerdi on guztioi. Arabako Laguardiako Victor Tapia ikastetxeko irakaslegoak gure hezkuntza sistemaren hobekuntzako konpromiso hartzen dugu. Jakinda hezkuntzaren errealitatea konplexua dela eta hobetu daitekela, hurrengo hobekuntzak eta aldaketak proposatzen ditugu. Norberaren ebaluaketa sakona egitea irakasleen inplikazioa ziurtatzeko. Hezkidetza oinarrizko hezkuntza bihurtzea. Baliabide berriak sortzea, laborategia, artegela, irrati eta telebista, proiektuen bidezko heziketan oinarritutako eskolako lerro pedagogiko bateratua eraikitzea.
eskolako bizitzan eremu pedagogikoak barne hartuta familien partaidetza areagotzea. Hobekuntza eta aldaketa hauek lortzeko hasierako baldintza batzuk eman behar dira. Irakasleak autoebaluatzeko ereduak aurkitu behar ditugu. Gizarteak markatutako rol eta estereotipo desberdinak aldatu behar ditugu. Ikasturte honetatik aurrera, haur hezkuntzako irakasleak proiektuen bidezko irakaskuntzan formakuntza jasotzen ari dira. Eta une honetan, aukera gutxi ematen diegu familiei eskolako bizitzan parte hartzeko. Baldintza eta aldaketa hauek gertatu daitezkelakoan, irakasleok ondorengo ekarpenak bultzatzeko prest gaude. Oinarrizkoa da irakasleok ilusioa erakustea lan egiteko unean. Hezkidetza batzordea eratu behar da, batez ere mota askotako desberdintasunei erantzuna emateko. Esperientzia berriak egiteko beldurra gainditu behar dugu. Eta kanpoko pertsonei aukera eta bidea eman behar diegu eskolako jardueretan parte har dezaten. Baita ere, ezinbestekoa ikusten dugu beste kideek bere ekarpenak egitea. Guraso elkarteak, familiak eskolako eremu guztietan parte hartzeko bideak eraikitzen lagundu behar du. Eta erakunde publikoek, hezkuntza sailak klaustrokideen egonkortasuna bermatu behar du eta berritzeguneek eskatutako eremuetan irakasleen formakuntza bermatu behar du. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Oiane. Goreti Eskalza, Oiongo irakasleak dauka hitza. Eguerdion guztioi. Oiongo Ramiro de Maestuko ikastetxearen irakaslegoa, gure hezkuntza sistemaren hobekuntzarekin konpromesua hartzen dugu. Jakinda hezkuntzaren errealitatea konplexua dela eta hobetu daitekela, hurrengo hobekuntzak eta aldaketak proposatzen ditugu. Gure irakaslegoari hoberen egokitzen zaion metodologia aldaketa egitea oso beharrezkoa ikusten dugu. Aktiboa, inklusiboa, kooperazioa lantzen duena eta ikasleen irtera profila kompetente bat lortu alduena. Pertsona, herritar eta profesional ona lortzen duena zuzen ere. Ezinbestekoa da ebaluazio mota aldatzea kuantitatibotik kualitatibora. Bai prozesua, baita lortutako onura maila ere baloratzen duena. Hezkuntza emozionala kontzienteki lantzea ere oinarrizkoa da. Kontutan ez hartzeko edota merezi duen garrantzia ez emateko joera dago, hezkidetzarekin gertatzen den bezala. Azpiegiturak ere bere garrantzia dauka. Guneak, patioak eta gelak zaindu behar dira. Nahas gaitezen eta lehiaren ordez joko kooperatiboa erraztuko dute. Irakaslearen lana ezinbestekoa da. Talde lana bultzatu nahi dugu. Inplikatuta dauden irakasleekin aurretik jakinda zen olako eskolatara datozen. Horretarako, irakasleak finkatzeko aukera oso garrantzitsua da, taldearekin konpromesua har dezaten. Hezkuntza guztion ardura dela ulertuta, gure eskola, familia eta herrira zabaldu behar dugu. Hobekuntza eta aldaketa hauek lortzeko, hasierako baldintza batzuk eman behar dira. Hezkuntza proiektu indartsu bat behar da, etapa ezberdinen artean koherentea eta argia. Irakaslegoak eta familiek ezagutu eta errespetatu behar dute. Irakaslegoaren egonkortasuna, formakuntza eta implikazioa ezinbestekoa da. Familien eta herriaren babesa, irakaslegoarengan konfidantza izatea. Lan baldintza egokiak. Baldintza eta aldaketa hauek gertatu daitezen, irakasleok ondorengo ekarpenak bultzatzeko prest gaude. Hezkuntza proiektuan inplikatzeko konpromesua hartzen dugu, gure artean formatu eta lantaldean partekatu eta lan eginez. Familiei eta herriei eskola irekitzeko konpromesua hartzen dugu. Irakaslegoarekin eta familiekin errespetuz jokatzeko konpromesua hartzen dugu baita ere, baita beste irakasleekin ere, elkar bizitza ona izateko neurriak eta borondatea. Ezinbestekoa ikusten dugu beste aktoreek bere ekarpenak ere egitea. Gurasoen elkarteak, irakaslegoaren babesa eta laguntza, proiektuak ulertzeko eta partekatzeko laguntza. Ikasleak, beraien iritzia ematea, proiektuetan eta eskolako elkarbizitzako erabakietan parte hartzea. Erakunde publikoak, inguru honetako eskolak bere berezitasunengatik kontutan izatea eta bereizketa positiboa egitea. Proiektua aurrera eramateko ahalmena eta konpromesua duen irakaslegoa finkatzeko aukera izatea. Lan baldintzak hobetzea. Azpiegiturak egokitzeko laguntzak. Aktetan ebaluazio kuantitatiboei alternatiba bilatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko Goreti. Ana Rosa Perez, Santurtziko irakasleak dauka hitza.
Eguerdion guztioi. Santurtziko irakasleok gure hezkuntza sistemaren hobekuntzarekin konpromisoa hartzen dugu. Jakinda hezkuntzaren errealitatea konplexua dela eta hobetu daitekela hurrengo hobekuntzak eta aldaketak proposatzen ditugu. Nolako hezkuntza nahi dugu? Hezkuntza inklusibo eta integratzailea, gure gizartearen aniztasuna aitortuko duena, jasangarritasun irizpideduna eta ikasleek ezagutza, emozio, giza eta balioen artean trebetasuna garatzeko aukera emateko behar diren baliabideak izango dituena. Inguruari zabalik dagoena eta gizartearen beste eragile batzuekin artikulatzen dena. Ikaslearengan zentratua bizitzan behar bezala moldatzeko behar diren gaitasunak dituzten pertsonak, herritarrak eta profesionalak izaten lagunduko dieten balio eta gaitasunetan oinarrituta, eta euren autonomia garatuz norbere irakaskuntza prozesuan eta ebaluazioan eragile aktiboak izan dadin. Berritzaile eta gaur eguneko errealitate eta paradigma zientifiko eta pedagogiko berrietara egokitua. Hirueletasuna sustatzen duen hezkuntza eredua, non euskara komunikazio hizkuntza izango den. Hori lortzeko irakasleok zera behar dugu. Lanean, aldundu eta euskararekin konprometitu, ikasleengan zentratu, etengabeko prestakuntza jaso eta pedagogia gaietan gaurkotua egon, eta ondorioz gizarteren aitortza eta babesa jaso. Egonkortasuna lanean, zertarako eta lanpostuak, ardurak, funtzioak, proiektuak eta lan egiteko moduak lan baldintza honetan mantentzeko aukera izateko. Kanpoko aholkularitza, bai psikologia, bai eta pedagogia arloetako profesionalena ere, gaur egungo egoera konplexuei behar bezala heltzeko. Zentro eta erakunde arteko lankidetza bultzatzen duten hezkuntza eta profesionalen sareak sortzea, ahalbideratzea eta sustatzea. Azpiegitura eta ekipamendu teknologiko egoki eta gaurkotua, hezkuntzako metodologia berrietara egokitzeko diseinatu eta antolatuta egongo dena. Ikasleen ratio gelako jaisteko aukera, hala behar denean eta zentroren autonomia bultzatzea eta ziurtatzea lege esparru gaurkotu eta adostasunaren barruan. Burokrazia gutxitzea eta zentro guztiei laguntza administratiboa ematea. Zentro eta beraien arteko harreman eta langidetza gertukoagoa izatea eta dauden komunikabideak erabiltzea. Asmo horrekin irakasleok honako konpromiso hau hartzen dugu. Etengabeko prestakuntza jasotzeko konpromisoa, gure gaitasuna eta aldaketetarako egokitzeko aukera gaurkotzeko zeregin banaketan denbora optimizatuz, bai eta harreman onak izateko ere guraso, beste irakasle eta hezkuntza eta giza eragile guztiekin. Ikasleak gure jardueraren ardatzean jartzeko konpromisoa, etorkizunerako prestakuntza egokia eman diezaiogun pertsona, herritar zein profesional gisa. Ikasleen jarraipen pertsonalizatua egiteko konpromisoa, nori bere egoera pertsonalean taldearen aniztasunari errespetatuz. Horrez gain, uste dugu garrantzitsua dela gainerako aktoreek ere parte hartzea. Horregatik, familiei eskatzen dizuegu. Seme-alaben heziketan konpromiso har dezazuela, bai familian eta bai eskolan. D ereduan matrikulatzeko arrazoiak defendatuz eta zuen inguruan giro euskalduna sustatuz. Seme-alabei irakasleen irudi positibo transmititu diezaiezuela, konfidantzan, komunikazio irekian eta irakaslearen profesionaltasunaren oinarritutakoa. Zentroaren hezkuntza proiektua eta jardueretan parte hartzeko. Ikasleoi eskatzen dizuegu. Bizitzarako zuen heziketa eta heldutasun prozesuaren protagonismoa zuen gain har dezazuela, inguruarekin errespetatuz jokatu eta zentroko zein herriko jardueretan parte hartuz. Kontuan har dezazuela zuen heldutasun prozesua, zuen eskubideak erabiltzen jakitean datzan arren ez direla arduratu ahaztu behar, bai norberaren lanean eta bai ikaskidekikoan.
bizi dugun aniztasuna, aberastasun pertsonal eta sozial gisa onar dezazuela, ikaskideak errespetatuz eta zainduz. Irakaslea errespetuz tratatu dezazuela, guri laguntzeko daude eta zentroko gauzak zaindu ditzazuela, zuen esku dauden tresnak baitira, behar bezala hasi eta ikas dezazuen. Erakunde publikoei eskatzen diegu. Irakaslengan konfidantza izan eta euren lana aitortu eta baloratu dezatela, lana behar bezala egiteko behar dituzten babesa eta baliabideak eskainiz eta hezkuntza legedia gaur egungo egoerara egokitu eta gaurkotzeko lanetan parte hartzen utziz. Udal baliabide guztien hizkuntza normalizazioa ziurtatzea. Zentroi behar dituen baliabideak eskaintzea, kontuan hartuta bakoitzaren kokapena eta ezaugarriak, euren funtzionamendu egokirako, zentroak handitzeko edota zentroen mantenurako beharrezkoak diren baliabideak bermatuz eta zuzen kudeatuz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ana. Ixiar Artola, Urnietako irakasleak dauka hitza. Eguerdion guztioi, Urnietatikan irakurriko edizu eta agiri bateratua, eta horreko kideek aipatu duten bezala guk ere hezkuntza sistema hobetzeko konpromiso hartzen dugu. Eta ondorengoak izango dira gu proposatzen ditugun hobekuntzak eta aldaketak. Bata, ikasleekin metodologia eta egitura aktibo, berriztatzaile eta parte hartzaileak bultzatu nahi ditugu etapa guztietan. Bigarrena, teknologia berrien onurak ikastetxeko egunerokoan lagungarri izan behar ditugu. 3. Ikasleak pozik sentituko diren eskola giroa bultzatzen jarraitu behar dugu. Elkar bizitza ardatzi izanez, famili giroa sustatu ikasle eta hezitzaileen artean. Eta horretarako irakaslearen prestakuntza erraztu. 4. Eskola irekiagoa bultzatu nahi dugu. Gurasoekin harremana sendotu eta herriarekin dugun harremana gehiago zabaldu. Ikastetxearen eta kanpoko erakunden elkar bizitza areagotuz. 5. Ikasleen hezkuntzetarako gaitasuna handitu beharra dago. Euskaratik hasita eta beste hizkuntzak ahaztu gabe. Hizkuntzen trataera bateratuan sakonduz eta ebaluazioa berrikusiz. 6. Programazioak ikasleen irtera profila eratzen duten hezkuntza xedeak eta oinarrizko konpetentziak lortze aldera egokitu behar ditugu, eta ikastetxeko proiektu eta planak hartara bideratu. 7. Lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntza arteko koordinazioa bultzatzen jarraitu behar dugu, ikaslearen garapenari dagokionez, zein antolaketari dagokionez. 8. Ikasleen arteko ikaskuntza sustatu behar dugu, bai adin bera dutenen artean eta baita ere adin desberdinetakoen artean. Eta 9. Ikastetxen antolaketa baliabide pertsonalak eta materialak aurreko puntuetan esandakoen zerbitzura jarri behar ditugu. Noski, hobekuntza eta aldaketa horiek lortzeko hasierako baldintza batzuk behar dira. 1. Ikastetxearen kudeaketari elkarlanean eta konpromisoarekin denbora eskaini behar zaio. 2. Irakasleriak denbora eskaini behar dio metodologia aktiboan, elkarbizitzaren eta aniztasunaren trataeren inguruko prestakuntzari, eta ikastetxen antolaketan horretarako baldintza egokiak eman daitezela zaindu behar da. 3. Ikasleen aniztasunari erantzun egokia emateko giza baliabide egokiak behar ditugu, baliabide gehiago eta ondo prestatuak. 4. Ikastetxearentzako baliabide teknologiko sendoak eta eguneratuak behar ditugu. Ikasle guztiek izan behar dituzte teknologia berriez baliatzeko kalitatezko ekipo, baliabide eta azpiegiturak. 5. Gelako ikasle kopurua garrantzitsua da. Gure herriko eskola familiarrak izateak geletako ikasle kopuru egokiari erantzuteko aukera ematen du. 6. Irakurketa eta ahozko adierazpena indartzeko planak eta baliabideak behar ditugu. Eskola orduetan horretarako saioak finkatuz. 7. Herriko talde eragile eta ikastetxeekin elkarrekintza eta harreman sendoak beharrezkoa ikusten ditugu. Herrian dauden eta sortu daitezken ekimenak optimizatzeko. 8. Arestian aipatu berrikuntza pedagogikoa gerta dadin, espazioaren kudeaketa berri bat beharrezkoa dugu. Gela anitzak, liburutegi mediateka, lan espazio eta altzari polibalenteak,
ikasleen aisialdirako une goxoak, irisgarritasuna ziurtatzea, familiekin elkartzeko bulegoak, ingurune berdeak patioan, eta bar. 9. Baldintza garrantzitsua da pertsonalaren egonkortasuna, ziurtatzea eta ikastetxearen funtzionamendu egokia ahalbidetzen duten figurak edukitzea. 10. Hezkuntza formalean benetan berrikuntza pedagogikoa eta metodologikoa ezarri nahi bada, estruktura zaharkitu eta anakronikoa aldatzen joan beharko litzateke. Baldintza eta aldaketa horiek gertatu daitezelakoan, irakasleok ondorengo ekarpenak bultzatzeko prest gaude. Bat, haur, gazte eta gizartearen zerbitzurako lanean jarraitzeko inplikazio eta konpromisoa. 2. Irakasleen profesionaltasuna, formazio eta berrikuntzetarako prestutasuna, baita lanak partekatu eta lanean kolaboratzeko ahalegina eta autokritika gaitasuna ere. 3. Hezkuntza sare eta jente guztien artean adostutako marko pedagogikoaren aldeko lana, aldakortasuna saihestuz. Eta 4. Ikastetxearen balio, identitate eta proiektuaren sugarra bizirik mantentzeko apustua. Noski, ezinbestekoa dugu beste eragileek ere beraien ekarpenak egitea. Batetik, gurasoen elkarteak. Bat, familiei seme-alaben heziketan eta baloren transmisioan inplikazio maila areagotzea eskatu nahi diegu. 2. Irakasleekin elkarlanean aritzea eta eskolako bizitzan parte hartzea aktiboa izatea nahi dugu. 3. Irakasleen lana baloratzea eta respetatzea gustatuko litzaiguke. 4. Ikasleen irakasaioetan gurasoen parte hartzea zuzena izatea hainbatetan, gela barruan ere, eman dezakegun laguntza optimizatzeko. 5. Euskarari garrantzia berezia ematea eta familian ere bere erabilera bultzatzea. Eta 6. Aurreko ikasturtean herriko guraso elkarte ezberdinak hasitako langidetza puntualari egitura eta jarraipena ematea. Ikasleen ekarpenak zeintzuk izango zian, bata, ikasle pertsonekiko eta materialekiko errespetua izatea eskatuko diogu. 2. Bizitzarako beharrezkoa diren zenbait balio ere eskatuko dizkiegu. Hala nola, esfortzua, autonomia, empatia, lankidetza, parte hartzea, ekimena. 3. Eskolan egiten diran ospakizunen inguruan ekarpenak egitea. 4. Euskara erabiltzeko jarrera izatea. Euskara praktikatzea eta maitatzea. 5. Ikastetxeaz, hezkuntzaz harro sentitzea. Hezkuntzari garrantzia ematea. 6. Ikasleen arteko elkarbizitza hobetzea, errespetua lehenetsiz. Eta 7. Mugikorreraren erabilera arduratsuan eta hezigarrian konprometitzea. Eta erakunde publikoei. Batetik udalari. Udalaren ardurakoa diren esparruetan baliabideak jartzea. Eta udala eta ikastetxeen arteko harremana indartzea. Hezkuntza sailari. Hezkuntza sailaren ardurakoak diren esparruetan baliabideak jartzea. Eta 2. Ikastetxe publikoetan irakasleen egonkortasuna bermatzea. Ikasleen ratioak egokiak izatea hezkuntza kalitatea ziurtatzeko. Ikastetxeetako autonomia zabaltzea. Eta oposizio sistema birplanteatzea. Eusko Jaurlaritzari. Eusko Jaurlaritzari hezkuntza lege egonkorra eta hezkuntzari lehentasuna ematea. Presupuestoetan inbertsioa handitzea ere eskatzen diogu. Eta azkenik, gainontzeko erakundei. 1. Baliabide materialak hobetzeko eta berritzeko diru laguntzak eman. 2. Ikastetxean errealitatea hobeto ezagutzen saiatu. Eta beharrezkoa ditugun baliabide pertsonalak eta materialak ikastetxean eskura jarri. Eta azkenik, instituzio publiko guztiak lerrokatu herriko hezkuntza agente guztiei arestian aipatu diren beharrei laguntza emateko. Eskerrik asko hartagatik. Eskerrik asko Ixiar. Ondoren, gurasoen ordezkariek hitz egingo dute. Arabako gurasoen ordezkaria den Pilar Zerreduela zurea da hitza. Buenos días. Las familias de los centros públicos de La Guardia, Ollón y La Bastida, después de un proceso de reflexión y debate conjunto, hacen público el siguiente manifiesto. La educación que queremos para nuestros hijos e hijas debe ser laica e inclusiva,
que permita la participación real y eficaz de todos los agentes educativos, que no dependa de los cambios políticos, que proporcione al alumnado aprendizajes interesantes, motivadores y experienciales que permitan el desarrollo de todas las competencias, que el alumnado sea el centro de la educación, se respete los distintos ritmos de aprendizaje y se dé respuesta a sus necesidades, intereses y emociones, que los aprendizajes estén relacionados con el entorno natural, sociocultural y económico, que los centros trabajen en red, que permitan el intercambio de experiencias entre ellos y la coordinación entre primaria y secundaria. Las condiciones y medios que consideramos necesarios para ello son un profesorado implicado, bien formado, estable y con buenas condiciones laborales, un liderazgo fuerte de los equipos directivos que generen proyectos junto a la comunidad educativa, cambios radicales en la metodología y en los sistemas de evaluación, instalaciones dignas y atractivas, permitir a las familias su participación real, tanto en el diseño como en la toma de decisiones de los proyectos educativos, que se establezca una buena comunicación entre las familias y los centros. Para ello, las familias nos comprometemos a implicarnos en los proyectos educativos que se generen, dedicar tiempo a promover y facilitar la participación y cooperación entre la escuela y las familias, implicarnos en la educación de nuestros hijos e hijas en la misma línea del centro, valorar y respetar el trabajo del profesorado. Y para que todo lo anterior pueda llevarse a cabo, es imprescindible la implicación y la colaboración firme y valiente del profesorado, los ayuntamientos y la Administración educativa. Gracias. Eskerrik asko, Pilar. Bizkaiako gurasoen ordezkaria den Raquel Fernández, zurea da hitza. Egun on guztioi. Santurtziko familiak hezkuntzari buruzko 558 galdetegi erantzun ditugu eta 3 osoko bilkuratan hartu dugu parte. Lehenengoa, Kantauri BH-in bigarrena San Jose de Calasan ikastetxean, azaroaren 23an, eta hirugarrena Casa Torre Jauregian, abenduaren 11an. Horietan guztietan helburu bera izan dugu, seme alabentzat behar eta nahi dugun heziketari buruzko iritziak hausnartu, hitz egin eta partekatzea. Hezkuntzaren hobekuntzarekin konpromisoa dugu eta hezkuntza errealitate konplexua dugula jakin badakigu, hortaz. Hezkuntza sisteman hurrengo hobekuntza eta aldaketak proposatzen ditugu. Bat, esfortzu guztiak egitea, zentzu guztietako eskola inklusiboa bermatzeko. Bi, metodologia inklusiboa sustatzea, ikasle guztiak batez ere behar, handienak dituztenak, era naturalean integratzeko beren gizarte eta hezkuntza inguruan bazterketa egoerak sortu gabe. 3. Familia eta irakasleen prestakuntza sendotzea, ardurak behar bezala partekatu eta burutzeko, eta hezkuntza sistemak sustatzea eta bultzatzea. 4. Funtsezko aldaketa metodologikoak. Gaur egun, heziketa zentro gehienetan erabiltzen den metodologia ez da egokiena, batez ere, DBH-tik aurrera buruz ikastea delako oraindik eta oinarria eta ez digulako pentsatzen irakasten. 5. 0-3 urte bitarteko doako hezkuntza publikoa bermatzea. 6. Irakurketa programak mantendu eta sendotzea, liburutegi zerbitzuak hobetu behar dira. Liburuak maileguan emateko sistema eta beste zerbitzu familien errealitate sozioekonomikora egokituz. Gaur egun dagoen testu liburuen mailegu programa solidarioa mantentzea. 7. Irakasleak ez aldatzea, batez ere behar bereziak dituzten umeen kasuetan. 8. Irakasleen prestakuntzarako beharrezkoa den guztia ematea, kalitatezko hezkuntzarako beharrezkoak diren trebakuntza guztietan. 9. Heziketa zikloen arteko transizioa prozesuak hobetzea, progresiboagoak izateko eta horren traumatikoak. Lehen hezkuntzako txokoak mantenduz, bigarren hezkuntzan tutoretzat eta talde lanak mantenduz eta abar.
Hobekuntza eta aldaketa horiek lortzeko ezinbestekoa da hasierako baldintza batzuk izatea. Bat, beharrezkoa da eskolei baliabide ekonomiko gehiago ematea, berdintasuna bermatu eta bazterketa arriskua minimizatzen duten zentroetako finantziazioa sendotu behar da batez ere. Bi, metodologian minimo batzuk bateratu behar dira. Horrela, seme-alabentzat aukeratu dugun heziketa zentroa gora behera, zerbitzu kalitatea, teknologian, pedagogian eta abarrekoan minimo komunak bermatuko dira. Hiru, ratio egokiak bermatu behar dira, geletako masifikazioa saihestuz. Gurasoak garen aldetik baldintza eta aldaketak horiek gerta daitezen honako hau egiten saiatuko gara. Bat, guraso eta ikasleen arteko seme-alaben ikasketa prozesuari buruzko akordioak lortzen saiatuko gara. Behar bereziak dituzten umeen kasuan bereziki. Bi, ikasleekiko komunikazioa hobetzeko beharrezkoak diren esfortzuak egingo ditugu. Hiru, seme-alaben heziketari dagokion guztiaren gaineko preskuntza hartzen eta inplikatzen saiatuko gara. Gurasoen eskoletan, gurasoen elkarteek antolatuko tailerretan, jarduerak prestatzean eta abarretan parte hartuz. Gainotzenko eragileek ere honela lagundu beharko luketela uste dugu. Irakasleak, bata, familiekiko komunikazioa hobetzeko beharrezkoa den guztia egin beharko lukete. Bi, gelan balioak eta pentsamendu kritikoa sustatu beharko lukete. Hiru, prestakuntzan inplikatu eta behar diren gaietan birziklatzeko prest egon beharko lukete. Lau, ikasleak lagundu eta motibatu beharko lituzkete, ikasteko gogoan piztu dakien eta beren ikasketa prozesuan inplika daitezen, izan ere protagonistak haiek dira. Ikasleak, bata, aniztasuna onartuta, elkarbizitzan gehiago inplikatu beharko lukete, balio inklusiboak errespetu eta empatia sustatu eta erabiliz. Bi, heziketa zentroak dituen baliabideak, liburutegia, informatika eta abar, behar bezala errespetatu, baliatu eta erabili beharko lituzkete. Erakunde publikoak. Bata, aurrekontua zuzen kudeatu beharko lukete. Bi, lanean aktiboki jarraitu beharko lukete, zentro publiko eta itunpekoen arteko finantziazioari buruzko desadostasunak argitzeko. Hiru eta azkena, langilei entzun beharko liekete, izan ere ikasleak eta langile guztiak dira, ikasleekin daudenak eta benetako beharrak zeintzuk diren dakitenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Rakel. Gipuzkoako gurasoen ordezkaria den Lidia Ubillos zurea da hitza. Eguerdi on guztioi. Hezkuntza hobetzen jakin elkarrizketan jardun eta ekarpenak egin proiektuaren barruan, Urnietako ikastetxetako guraso elkarteko kideek amankomunean gogoetak egiteko lan jardunaldi bat prestatu genuen. Prestaketa horretan parte hartze zuzena izateak aukera gehiago eman zigun proiektua bera ulertzeko eta horren baitan lan jardunera etorritako guraso guztiengandik ekarpen baliagarriak jasotzeko. Lan jardun horren emaitza gisa, Urnietako ikastetxetako guraso elkarteen izenean, hainbat konpromezu hartzeko prest agertzen gara eta era berean hezkuntzarekin loturiko beste aktore batzuei ere konpromezu batzuk hartzea eskatu nahi diegu. Familiak bezala aipatutako baldintzei eta nahi ditugun aldaketei ondorengo eran eragiteko konprometitzen gara. Heziketan pentsatzeari denbora eskainiz eta gai garrantzitsuenei lehentasuna emanez. Gure ikastetxeetan agente aktiboak izanez eta gure seme-alaben ikasketa prozesuan murgilduz. Herriko heziketa gizarte kultura bizitzan parte hartuz antolatzen diren ekintzetara joanez.
gure seme-alabek parte hartzeko prestasuna izanez. Komunikazioa zainduz, entzunez, elkarrizketa sustatuz, gure seme-alabak balioetsiz, ongi dauden ekintzetan indarra jarriz, gure aurren aukeretan konfidantza izanez. Gainerako pertsonak errespetatuz irakaslegoa, huts egiteak onartuz, huts egiteko eskubidea. Familiako harremanen kalitateari denbora eskainiz, etxean bizi direnen artean ardurak banatuz. Gainerako aktoreek ere ondorengo eran ekarpenak egitea garrantzitsua dela uste dugu, ikasleak. Autonomago jardunez eta bere adinari eta egoerari dagozkion ardurak bereganatuz, bai ikastetxean eta etxean. Konstanteak izanik eta ahalegina balioetsiz. Beste aurrekin harremana izanez, errespetatuz. Arazoak hitz eginez eta edukazioz konponduz, elkarrizketa balioetsiz. Pentsamendu kritikoa, norberaren pentsamendua garatuz. Jasankorrak izanez. Lagunduz, irakaslegoa. Familiai lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzaren artean dagoen koordinazio motaren berri emanez. Guraso edo tutoren parte hartzea onartuz. Ikasleen ekintza praktikoa, zer egiten duen jakinez, sustatzen duen aldaketa metodologikoa onartuz. Heziketa proposameni irekita egonez, motibatuak egon eta inplika daitezela, ekimena eta aplikatzeko konpromesua. Gaur egungo ikasketa beharretara egokitzeko material didaktikoak berrikusiz. Ikaslei garrantzia emanez, aniztasuna zainduz eta norberari egokitutako arretaz. Ikasketa prozesuan ikasleen interesetatik ere abiatuz. Eskola erasoaren kontrako programak burutuz. Elkarrizketa eta ikastetxe desberdinen arteko jarduera partaideak sustatuz. Eta lagunduz, erakunde publikoak. Herri mailan komunikazio eta formakuntza jarduerak antolatuz. Ikastetxe guztietako ikasle eta gurasoentzako eskola ordutegiz kanpo jarduera partaide hezitzaileak sustatuz, jaiak adibidez. Familientzako tailerrak mantenduz. Ikastetxetara era autonomoan joateko era jasankorrak babestuz, bidegorria, ikasle zaharrenek gaztegoi lagunduz, adibidez. Udala ikastetxetatik gertu dagoela bermatuz. Herriko heziketa estamendu guztiak barneratuko dituzten foroak sustatuz. Irakaslegoaren lan baldintzak hobetuz, ratioak formakuntza, banaka egitea alferrikakoa da. Guztion esku dago etorkizuneko hezkuntza hobetzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Lidia. Eta orain ikasleon hitzak. 15 konpromiso entzungo ditugu, urrenez urren. Banan joango natzaizue hitza ematen. Hasteko, Arabatik Jaiza López. Egunon, gaurko honetan Laguardiako Victor Tapia ikastetxean nolako den kontatu nahi dizuet. Gure eskola txikia da, gutxi gora bera 160 ikasle ditu A eta B ereduetan bananduta. Orokorrean oso maila ona du, baina hobe izango litzateke jarraian azalduko eta arrazoituko ditudan hobekuntzak kontutan hartzen badira. Hasteko, ordutegi jarraia izatea komenigarria litzateke. Horrela, arratsaldeetan denbora gehiago izango dugu jolasteko eta ikasteko. Beste alde batetik, goizago joango gara ohera gehiago deskantzatzeko. Ordutegi honekin bi atsedenaldi izan behar ditugu ikastorduen artean errekurpertzeko. Irakasleen klaustroa iraunkorragoa izan behar da. Urtero irakasleak aldatzen baitira eta horrela ez dugu denbora izaten guk haiek ezagusteko, ez eta haiek gu ezagusteko ere. Gainera ikasketetan etekin handiago aterako dugu. Jolastokian baloi bat baino gehiago egon behar dira eta
guztiok jolastu ahal izateko. Gainera eguraldi txarra dagoen egunetarako aterpe bat eraiki behar dute. Heziketa fizikoko orduetan korrika eta salto gehiago egin behar ditugu. Material aldetik arbela digital gehiago izan behar ditugu, bat gutxienez gela bakoitzean. Testu liburuen ordez tablet edo ordenagailuak izan behar ditugu. Horrela fizikoki hobetu ibiliko ginateke motxila astuna eraman gabe. Gainera irakasleekin konektatuago egongo ginateke. Mila esker nire eta nire ikaskideen ideiak hauek ezaltzeko aukera emateagatik eta entzuteagatik. Ordin eskatutakoa kontutan hartuko duzuelakoan zuen erantzunaren gain gelditzen gara. Agur bero bat. Mila esker Jaiza. Bizkaiatik Asier Barreira. Egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet hemen egoteko aukera eskaintzeagatik. Ni Santurtziko Maestra Emilia Zuz eskolako 5. mailako ordezkaria naiz. Nire taldeak beste eskola batzuekin batera Euskadiko Kontseiluak aurkeztutako proiektu batean parte hartu egin du. Helburua hezkuntza hobetzea izan da. Beraz, azken egun hauetan, gai horren inguruan eztabaidatzen eta ekarpenak egiten ibili gara. Gure eskubideak eta jakin lotuta datozen bete beharrak aztertu ditugu. Ez bakarrik eskola mailan, baita herri mailan dagozkizunak ere. Azken finean gizartearen partaideak gara eta guztiok hezkuntza on bat izateko eskubidea daukagu, baina hori lortzeko guztion elkarlana eta konpromisoa behar dela ikusi dugu. Bai irakasleena, bai gurasoena, bai ikasleena eta baita gizartetik datorkiguna ere. Proiektu honen helburuetako bat ikasleen iritzia, hau da, gure iritzia entzutea izan da. Zein edo zelakoa izango litzateke gure eskola ideala. Ideia oso ezberdinak bildu ditugu, batzuk nahiko irrealak, adibidez igerileko olimpiko bat egitea, jantokian telebista bat jartzea edo jai egun gehiago izatea, baina beste batzuk aldiz lortu daitezkenak izan dira. Hau da gure manifestua. Gero eta ume gehiago gaude gelatan, gure irakasleak ez dira superwoman, ez superman, beraz behar dugun arreta izateko gelako kopura gutxitzea nahi dugu. Azterketa eta etxerako lan gutxiago nahi ditugu, guk ere konpromiso hartzen dugu denbora aprobetxatuko dugula eskolan gaudenean. Liburuak alde batera ustea nahi dugu, gaur egungo hezkuntza sistemak aldaketa bat behar duela uste dugulako. Gelatan ditugun ordenagailuak oso txarto funtzionatzen dute. Horrela ezin dugu fundamentuz lanik egin. Aniztasunaren aldeko eskola nahi dugu guztiok berdinak garelako. Guztion arteko respetua bultzatzen duena. Eskidatzaren aldekoa neskak eta mutilak aukera berdinak ditugulako. Bizikidetza positiboaren aldekoa lankidetza, laguntasuna, bultzatzen duena eta biolentziaren kontra dagoena. Eta nola ez guztion eskubideak defendatzen duen eskola. Ideia guzti hauek bideo batean bildu nahi izan ditugu. Bertan agertzen dena guztiok daukagu gure buruan, baina batzuetan gogoratu behar dugu. Eskerrik asko. Mila esker Asier. Gipuzkoatik Ainara Izasti. Hau da Urnietako EGA-PBH-iko ikastolako TBH lau C taldeak talde lanean eginiko hausnarketa. Gure ideiak kartulina batean adierazi ditugu, eta horrela iruditzen zaigu izan beharko litzatekeela guri etorkizuneko eskola.
Etorkizuneko eskolan talde lana oinarri izatea nahi dugu. Izan ere, etorkizunera begira, enpresetan hainbat lanpostu talde lanean izango dira. Horrela, elakideen arteko harremana eta elkarbizitza indartuko dugu. Gaur egun, klase teorikoak dira nagusi gure eskola orduetan. Hori aldatzea nahi dugu. Izan ere, denbora gutxirako barneratzen dugu informazioa eta segituan ahaztu. Horregatik, beste metodologia mota bat nahi dugu, klase praktikoagoak. Jolastokirako materialak eskatzen ditugu. Euria eta hotza denerako barne eremu erosoak behar ditugu. Horrez gain, kirola sustatzeko kirol instalazio onak nahi ditugu. Ordenagailuak nahiz beste teknologia motak osasunaren mugen barruan erabili nahi ditugu, abusatu gabe. Bestetik, arbela digitalaren erabilera sustatu nahi dugu, talde handiko lana bultzatuz. Klasez kanpo irakasle eta ikasleen arteko komunikazioa sendotzeko ere erabili nahi dugu teknologia. Gela barruan mailak taldeka kokatzea nahi dugu. Noizean behin alere, talde handian ikasitakoa partekatu nahi genuke. Goizean 8:30 sartu nahi dugu eta ordubietan amaitu. Hortaz, arratsaldetan klaserik ez egotea eskatzen dugu, geure bizitza soziala sendotzeko, baita kirola egiteko ere. Klase bakoitzak 50 minutu iraunditzan nahi dugu eta ordu erdiko jolasordu bat. Etorkizuneko eskoletan talde lanari bakarkakoari baino garrantzi handiagoa ematea gustatuko litzaiguke. Bai eta azterketa eta nota gutxiago baloratzea eta gelako lana gehiago baloratu. Eskerrik asko. Mila esker Ainara. Fatime Maclouk, Arabakoa. Egunon denoi. Buenos días a todos y a todas. Primero me gustaría agradeceros la oportunidad de estar aquí y de poder exponer las propuestas del Instituto Samaniego de La Guardia Ollón y escucharlas de otros centros. Todas las personas tenemos dificultades ante situaciones nuevas. Y nuestros compañeros inmigrantes o desplazados también. Ellos se encuentran con mayores barreras al incorporarse a un nuevo centro escolar. Entre los compañeros de primero de la ESO del Instituto Samaniego hemos pensado en varias propuestas para reducir esas barreras, facilitar la integración y mejorar la convivencia en las aulas. Propuestas para la administración y profesores. Ikasle berri bat institutora heltzen denean, eskutitz bidez adierazi zer ekarri behar duen eskolako lehen egunean. Aldez aurretik bere itxura ez epaitu. Informarles sobre las actividades que se realicen en el instituto. Enseñarle al colegio su funcionamiento y presentarle a sus compañeros y compañeras. Euskera eta erdera ikasteko aukera eman. Que le den tiempo para adaptarse. Erlijio guztietarako irakasleak egotea. Compromisos de los alumnos. Nos presentaremos, le daremos la bienvenida y le consideraremos como uno más del grupo. Bera respetatu eta berak errespetatu gaitzala. Le llamaremos por su nombre y no por su color o religión. Nolakoak garen erakutsiko diogu. Le animaremos a que sea él mismo o ella misma y que nos enseñe cosas sobre su cultura. Eskola eta ordutegia erakutsi eta irakasleak aurkeztuko dizkiogu. Respetaremos sus características físicas y no prejuzgaremos. Muchas gracias, eskerrik asko. Mila esker Fatima. Noa de la Varga, Bizkaiakoa. Egunon guztioi, guk Patronato Santa Eulalia ikastetxeko ikasleak gara. Eta lan kooperatiboaren bidez lan egitea oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Nagusiak izaten garenean horrela lan egingo dugulako, eta ez bakarrik. Gure lana eta ideiak gure lankideekin konpartitu beharko ditugu, denak izan ahal ditugulako ideia onak. Horretaz aparte, besteen ideiak entzuten eta errespetatzen ikasten dugu. 2. Gure irakasleak gure buruan jartzea jakitea gustatuko litzaiguke, haiek guretzat eredu onak izaten. Argia saltzen, gutaz kezkatzen,
gurekin ondo pasatzen, eta metodologia modernoak erabiltzen. 3. Internet eskoletan bakarrik erabiltzea. Familia batzuk ezin dute haien etxean interneta jarri. Horretarako dirua ez duterako. Eskerrik asko. Mila esker Noa. Peru Sánchez, Gipuzkoakoa. Egapetik unibertsora. Urnietako egape ikastola DBH laugarren mailako ikastalde baten izenean gatozkizue hezkuntzaren inguruan egindako hausnarketaren ondorioak zuei jakinaraztea. Lehenik eta behin, unibertsoaren metafora azaldu nahi dugu. Unibertsoa guretzako etorkizuna da, zerbait ez ezaguna. Etorkizun horri begira aldaketa batzu proposatu nahi ditugu, gure ikastetxearekin eta batez ere hezkuntzarekin zerikusia dutenak. Bizitzen ikasi deituko genuen ikasgai bat sortuko genuke. Ikasgai hau DBH-ko ikaslei zuzenduta izango litzateke, mundu erreala ezagutzeko helburuarekin. Lan mundua ezagutzeko ekintza ezberdinak egingo genituzke. Honela, errezagoa izango genuke etorkizunean zer ikasi nahi dugun aukeratzea, orientazio txiki bat izan da. Irakasleak lanbide horiei buruz hitz egin dezakete, edo modu praktikoan landu lantegietara gerturatuz. Honetaz gain, autonomoak izateko prestakuntza jaso beharko genuke. Geroz eta ikasle gehiago gradu bat egiteko autua egiten du, eta konturatzerako lanbila abiatu behar izaten du. Bestalde ere, ikasle asko atzerera joaten dira ikasketak egitera edo osatzera, eta bakar-bakarri moldatu behar izaten dute leku arrotzetan. Horiek guztiek, egapetik, bai eskola eta etxeko babesetik ez ezagunera unibertsora egan egiten dute, eta proposamen honekin ez liratikeain galduak sentituko. Eta hau guztia gutxi balitz, proposamen honek ez du gastu handirik suposatzen, beraz, ez da diru kontua. Eskolako ordutegiari dagokionez, ordutegia intentsiboa izatea nahi dugu. Honela, errendimendu hobea edukiko genukeen, eta etxeko lanak egiteko eta eskolaz kanpoko jardueretan parte hartzeko denbora gehiago izango genuke. Espazioari dagokionez, ezgaitasunen bat duten pertsonentzako baliabideak ziurtatu beharko lirateke. Hau da, eskola irisgarria izan beharko litzateke. Igogailua, sarrera egokituak, gurpildun aulki bat edo ibiltzeko zailtasuna duen edonork arazorik ez izateko. Jarraian, espazioarekin ere zerikusia duen gure beste eskaera, patioan iturri bat jartzea. Gelatik kanpo gaudenean, jolas orduan, kirola egiten, eta gure edatea errezago izango litzateke. Bestalde, gure eskola publikoa denez, eskola ordutik kanpo herriari irekia egoten da gure patioa, eta dono horregarri denean iturri agertu izango luke. Eta amaitzeko, ikasteko edo lasai denbora pasatzeko kilaban nahiko genuke. Egualde itxarra edo ikasteko denbora librea dugunean erabiltzeko. Eskerrik asko. Mila esker Peru. Arabako Ibane Kanalda. Egunon, Bastidako 3. zikloko ikasleen izenean nator hitz egitera, gure eskola nola aldatu genezakeen azaltzera. Hain zuzen ere, ikastut honetan zehar, eskola hobetzeko ondorengo pausak ematen hasi gara. Firlego lehiaketa mundiala parte hartzen, proiektuen bidezko ikaskuntza eta libururik eta etxerako lanik gabeko metodologia, besteak beste. Taldean enkarlanean aritzen gara modu motibagarri, kooperatiboan eta divertigarrian. Honetarako arbel digitalak eta portatilak lagungarriak ditugu. Hala ere, oraindik badugu zer hobetu imaginatzen dugu eskola lortzeko eta hor lortu ahal izateko eskara hauek apaintzen ditugu. Gelak zabalak, handiagoak ez da arriskurik gabeko pertsona guztientzako egoitutako espazioarekin. Igogailua, arranpalak, ondo legoke beste eskola batzuekin harremanetan jartzea. Ganbara egoitu DBH-ko gelak sortu ahal izateko eta 14 urte eskolan geratzea. Eskolan sukaldatzea, bazkaria etxekoa, gozoagoa eta hobeagoa izateko. Urtero barnetegiaz gozatu ahal izatea. Eskolako teknologia berrien konponketa hobetu lan egiteko. Hori lortu ahal izateko gu ere prest gaude hurrengo konpromisoak hartzeko. Arduratsuak gelara erakutsi behar dugu, elkarrekin bizitzen badakigula.
ekintzetako denbora aprobetxatzen eta gogoz eta ilusoz ikasiko dugula. Eskola beringurua eta baliabideak ere zainduko ditugu. Gure ametsa egi bihurtzeko udaletxea, hezkuntza saila, herritar, familia eta irakasleen laguntza ezinbestekoa izango da. Eskerrik asko. Mila esker, Ibane. Bizkaiako Unai Umaran. Eskerrik asko hitza emateagatik lehendakari anderea. Hezkuntzaren zentroa ikaslea izan behar dela askotan entzuten dugu, baina gero, egia esan, gutxitan ematen digute geure ideiak adierazteko aukera. Beraz, gaurko parada aprobetxatuz gure klasean guztion artean eginiko hausnarketa plazaratzeko erabiliko dut. Hasteko ikasteko inguru ezberdinak behar direlakoan gaude. Egunero 6 orduz ikasgelan itxita egoteak ez dirudi ikasketak estimulatzeko erarik egokiena. Hezkuntza errealitatearekin lotu behar da, eta hori ikasgeletako hormetatik haratago jotzera eraman behar gaitu. Ikastola osoa izan behar da ikasteko gunea, jantokia, pasabideak, patioa. Gainera, batzuetan ikasgeletatik kanpo bilatu beharko ditugu testu inguru aberatsak. Bestalde, azterketek sortzen diguten estresari erreparatuko diogu. Ulertzen dugu ikasitakoa zertifikatzeko unea dela ebaluazioa, baina notak azterketara mugatzea ez da bidezkoa. Hori kontuan izanik, gure proposamena hauze da. Errealitatearekin proiektu gehiago egitea eta gero gure azkeneko notan gehiago baloratzea gure eguneroko lana. Bukatzeko laburki bada ere idei batzuk aipatu nahiko genituzke. Lehenengo, hezkuntza programak intelektuaz arduratzeaz gain gorputzaren osasuna ezin da baztertu. Bigarrenez, izaki sozialak gara, beraz gehiago eta hobeto ikasten dugu era kooperatibo batean. Eta azkena, ezin da ahaztu ikastetxeetan euskararen ezagutzan eta erabileran lanean jarraitu behar dutela. Aipatu ditudan proposamenak konpartituko dituzuelakoan eskerrik asko arretaz entzutegatik. Mila esker, Unai. Gipuzkoako Malen Trantxe. Kaixo hemen bildu zareten guztioi. Egape ikastolako Malen Trantxe naiz eta bisatu didate zuengana zuzendu behar naizela ikasturte honetako lehen 3 hilabetean. Lehen hezkuntzako 3. zikloan landu dugun proiektuaren nondik norakoak azaltzeko. 5. gelako ikaslea naiz eta gure tutoreak azaldu zigun aukeratuak izan garela Urnietarrak Euskadiko beste 2 herrialdeekin batera proiektu hau aurrera eramateko. Guk hori entzutean importante sentitu ginen, eta ilusioa jarri genuen esandakoa aurrera eramateko. Baita ere, esan ziguten guk ikasleok bezalaxe irakasleek eta familiek ere proiektuan parte hartuko zutela, eta hori entzundakoan oraindik importanteago sentitu ginen. Zeren, erantzi zuten gure proposamenak udaletxera eta ondoren Gasteiza iritsiko zirela. Goiza 3 multzotan banatu zen, hasieran bideo batzuk ikusi genituen, aurrok ditugun 10 eskubide orokorrak azalduz, baina batez ere hezkuntza eskubideak eta parte hartze eskubideak. Guztiak gu bezalako neskamutilek azalduta. Gero, banaka galdetegi bat osatu genuen. Zein hiru gauza ditut gustoko nire eskolan, zein hiru gauza aldatuko nituzke nire eskolan, galdera hauek erantzuteko pentsatzen aritu ginen, eta talde kooperatiboetan jarrita partekatu genituen emandako erantzunak taldean. Taldekideak konbentzitu egin behar genituen gureak zirela egokienak, eta hori zaila da, baina nola edo hala moldatu ginen eta taldeka zenbait ideia ateratzeko gai izan ginen. Zailena zirudiena egina genukan taldean adostea, baina gero irakasleak esan zigun gela osoa ere adostu behar genuela, eta hor bai izan genuela komeria gehiago. Hau, urrengo pausa izan zen pentsatzea gure eskola nolako izatea gustatuko litzaiguke galderaren erantzuna. Eta gainera hori lortzeko udalari, ikaslei, irakaslei, familiei eta kidei zer eskatuko geniekeen eta guztere egiteko prest geudekeen.
Gure ideia eta proposamenak prest genituenean pentsatu dugu behar izan genuen. Nola erakutsi guztia, honela batzuk erabaki zuten kopletan egitea eskaera, beste batzuk PowerPointak egingo zituzten, eta hirugarren talde batek kartulin eta norma irudiak egitea erabaki zuen. Guztion iritzi eta proposamenak balekoak zirenez denak aurkeztu genituen. Ara guk zer eskatzen dugun? Etxerako lan gutxiago izatea. Eskolaz kanpo, bestela ere nahiko lan baitugu. Geletan ditugun ordenagailuak berritza oso mantxotua zelako. Nesken komunetako ateetako sarrailak konpontzea. Jangelako begiraleek gehiago kontrola ditzaten gure arteko liskarrak eta laguntza gehiago eman horiek konpontzeko. Ikastolako sarrera irteerak ordenatuagoak izatea. Eta gu zer egiteko prest gaude? Gelan gaudenean denbora hobeto aprobetxatzera. Ordenagailuekin arduraz jokatzera. Ikastolako instalazio guztiak zaintzera. Ea guk egindako lanek eta proposamenak entzuna jasotzen duten. Eskerrik asko zuen arretagatik. Mila esker Malen. Arabatik Kandela Fernandez. Kaixo, gu Oiongo Ramiro de Maeztu eskolatik gatoz. Ilabete hauetan egindako lan eta hausnarketen berri ematera. Hasi aurretik argi utzi nahi dugu denok hartu dugula parte eta hemen guztion iritzia emateko gaudela. Proiektuari buruz esan, oso sakona izan dela, baina oso ondo pasa dugula. Guztiok parte hartzeko aukera izan dugulako. Eta gure ideiak kontuan hartu direlako. Eskola guztiek ez dute izan bere iritziak emateko aukera hau, eta hemendik eskertu nahi dugu. Iritzi eta ideia askoren ondoren hauek izan dira gure ondorioak. Proiektuen bidez lan egin nahi dugu, horrela helburu bat lortzeko. Ikasgai guztiak erabili ahal ditugu, behar diren einean eta modu natural batean eta liburuak bakarrik kontsultak egiteko. Gu ebaluatzeko beste modu bat nahi dugu, hau da, azterketak kendu eta eguneroko gauzak eta esfortzua kontuan hartzen duena. Jolastuz ikasi nahi dugu eta ondo pasa ikasiz. Irtera gehiago nahi ditugu, eskolatik kanpo dagoen errealitatea zein den ikasteko. Lagunekin naiz beste eskoletako umeekin lan egitea gustatzen zaigu, elkarri lagunduz. Hau lortzeko prest gaude, besteak laguntzeko, errespetuzko harremanak izateko, ikasteko eta gure ideiak esateko. Eskatu nahi dizuegu, gure ideiak entzutea, errespetatzea eta saiatzea aurrera eramaten. Gure hitza zuen hitza bezain garrantzitsua da. Zaindu gure eta denon eskola. Eskerrik asko entzuteagatik. Mila esker Kandela. Bizkaiatik Sandra Sanz. En primer lugar, quisiéramos agradecer a los miembros del Parlamento y al Consejo Escolar de Euskadi la oportunidad que nos han dado de poder venir aquí y presentar las reflexiones que hemos hecho en el colegio sobre la educación que queremos. Somos alumnos y alumnas de primero de secundaria de San José de Calasanz, un centro de Santurtzi en Bizkaia. Santurtzi italiar herri bat izango balitz, pizza eta eskola parekatuko genituzke. Baina hemen Santurtzin badaukagu Sotera, arraun talde famatua. Eskola eta trainera oso parekoak dira. Eskolan denok ikasleok, irakasleak eta gurasoak gara arraunlariak. Eta denok batera eta norabide berbera arraun egin behar dugu txapeldunak izateko. Pasaden azaroan zer nolako eskola nahi dugun eztabaidatu dugu klasean. Eta hemen ekarri dugu gure eztabaidaren emaitzak eta trainera bera. Alde batetik eskola modernoa altzairu erosoak nahi du.
eta teknologiaz beteta nahi ditugu gure gelak, baina hau ez da importanteena. Eskolan pertsona zoriontzuak izaten ikasi behar dugu. Nerearen amama esaten dioen bezala, hija, tienes que ser una persona de provecho. Hori da funtseskoa. Eskolan pertsonak izaten ikasten dugu, zer den ona eta zer den txarra, gure gorputzarako eta gure etorkizunerako. Gure emozioak azaltzen eta adierazten ikasten dugu eskolan. Eta bihotzetik ikasten dugu. Besteekin bizitzen ere ikasten dugu eskolan. Gure eskola traineraren remoak honako hauek dira. Genero berdintasuna, klase irekiak, asertibitatea, empatia, eginez egin, proiektua, eskutza aktiba, lan kooperatiboa, irteerak, inklusioak, ekidad, alaitasuna, irakasle hezitzaileak eta ilusioz beteta, emozioak, komunikazioa, resolución de conflictos, mediación eta ikasle zoriontzuak. Eskerrik asko entzuteagatik. Mila esker, Sandra. Gipuzkoatik, Jone Izagirre. Egunon, Jone Izagirre naiz, Urnietako Presentación de Maria ikastetxeko 6. mailako ikaslea. Jarraian azalduko dudana, ikaskide guztien artean gure ikastetxea hobetzeko adostutako proposamenak dira. Lan hau talde txikietan kooperatuz hasi bagenuen ere, amaierako lanean taldekide guztien ekarpenak batu genituen. Prozesua aurrera eramateko teknologia berriak erabili genituen. Hobekuntza proposamenak egiteko, 4 eremutan jarri genuen indarra. Jarduerak, harremanak, espazioak eta besteak. Hauen alde onak eta hobetzekoak aztertu genituen. Jarduerei dagokienez, gonbidatuak eskolara etortzen direnean oso ondo pasatzen dugu. Gure eskolara kirolariak, bolondresak eta zailtasun larriak bizi eta gainditu dituztenak etorri dira. Egiten ditugun irteerak ere asko gustatzen zaizkigu, baina gehiagotan egitea nahiko genuke. Eskolaz kanpo ere asko ikasten dugulako eta gure harremanak hobetzen direlako. Harremanak ere tutoretzan indartzen ditugunez, astero ordu gehiago izatea eskatuko genuke. Harremanen kasuan, gure irakasle eta lagunak asko maite ditugu, beraiekin asko ikasi eta oso ondo pasatzen dugulako. Baina jangela orduetan batzuetan izaten ditugun desadostasunak gutxitzeko, jangelako begirale gehiagoren beharra dugula uste dugu. Espazioi dagokienean, jolaserduko eremua gustoko dugu, espazio handia eta naturaz betea delako. Hala ere, espazio hauei beste erabilera bat ematea gustatuko litzaiguke. Adibidez, baratza bat jarriz, belarretan gehiago jolastuz, edo eremu estali bat eraikiz. Azkenik, aurreko 3 eremutan sartzen ez diren proposamenak ditugu. Alde batetik, LED argien beharra ikusten dugu, energia kontsumoa aurrezteko. Bestetik, kooperatiboki aritzen garenez, mahai borobilek edukitzea gustatuko litzaiguke, komunikazioa errazagoa delako. Esandako gauzen gehiengoa gure esku ez dagoenez, hauek lortuko bagenitu denbora ondo aprobetxatu eta lagunak eta espazioak errespetatzera konprometitzen gara. Besterik gabe eskerrik asko zuen arretagatik eta aldaketa hauen zain gelditzen gara. Mila esker, Jone. Arabatik, Lukas Alkala. Hola a todas y todos. Somos del Colegio Ramiro de Maeztu de Ollón y vamos a presentaros las ideas y conclusiones que hemos trabajado sobre cómo queremos que sea nuestra escuela. Cosas que queremos cambiar. Nos gustaría cambiar nuestro patio, organizar bien las actividades que se pueden hacer, una fuente para beber agua, que haya un poco más de hierba y menos cemento y que todas y todos tengamos espacio para pasárnoslo bien. También que los baños sean más cómodos, igual de grandes para los chicos y las chicas, y con manillas y jabón y espejo, igual que los baños que tienen los adultos. También queremos una sala multiuso o un salón de actos donde quepamos todas y todos, que sea amplio y bonito, y así podremos hacer teatros y exposiciones. Y el resto de espacios y de clases que se cuiden más.
que sean más bonitos y que se puedan usar por todas y todos. Todo esto queremos para que nos lo pasemos mejor, para que tengamos mejor convivencia, para que todo el mundo se sienta parte de este colegio. Para ello, nosotras y nosotros nos comprometemos a cuidar todos los sitios, los materiales y a trabajar, pensar y decir lo que queremos cambiar o mejorar, porque la escuela es de todas y todos nosotros. Y os pedimos colaboración y que nos escuchéis porque queremos una escuela bonita. Os damos las gracias por estar aquí y por atender nuestras peticiones. Atentamente, las alumnas y alumnos del Colegio Ramiro de Maeztu. Mila esker, Lukas. Bizkaiatik Paula Montaña eta Garikoitz Garzia. Egunon guztioi, gu Santurtziko Azulari Institututik gatoz, eta jakinarazi nahi dizuegu hezkuntza kaltetuta dagoela eta hau sendatzeko botikin bat behar dugula. Horregatik, botikin bat egin genuen. Hau egitea oso adierazgarria izango zela pentsatu genuelako. Botikina egin genuen, botikekin eta hezkuntza sendatzeko beharrezkoak iruditu zitzaizkigun proposamenekin. Hezkuntza sendatzeko beharrezkoak diren proposamen hauen barruan, hezkuntzaren metodologia, ordutegia, espazioa eta harremanak zeuden. Hezkuntza, gizaki zoriontsu eta kritiko izateko tresna bat da. Horretarako, sistema politiko zuzenago bat beharrezkoa denez, hurrengoa proposatzen dizuegu hezkuntzari dagokionez. Errebalidak kentzea, pertsona baten ezagutza zenbaki bat baino askoz gehiago delako, eta gure ikasketak, zeinetan gure jakinduria eta ikasitako guztia erakutsi dugun, jada egin ditugulako. Batxilergo ikasleen izenean gure proposamenetako bat beka gehiago egotea da, eta Erasmusak nahi dituzten entzat egotea ere. Denok merezi ditugulako aukerak. Diru publikoa ikastetxe pribatuetan sartu beharrean, arlo publikoan inbertitzea bidezkoena dela pentsatzen dugu, eta horregatik eskatzen dugu proposamenik garrantzitsuena delako. Metodologiari begira, lan praktiko eta talde lan gehiago eskatzen dugu, gizaki sozialak garelako eta behar duguna elkarrekin ikastea delako. Beharrezkoa da beste ikaskide eta pertsona batzuekin harremantzea gure bizitza sozialarako eta eskolara joatea denetarik ikastera. Batuketak eta kenketak egiteagatik baloreak eta balioak dituen pertsona bat izateraino. Gaur egun, arazoa dago azterketetan eta ikasi behar dugun materia guztian. 16-17 urte dituen gazte batek ikastea bezain beharrezkoak diren gauza gehiago egin behar dituelako. Gure irakasle batek esaten diguneran, nahiago dute esatea etxerako lanik ez dituzula egin entrenamendua zenuelako ikasten egon sarela baino. Eta arrazoi guztia dauka. Nahiago dugu pertsona osasuntzuak izatea gure bizitzan osasun arazorik ez eukitzeko, bi aste barru guzti zahaztuta izango dugun gai bat ikastea baino. Egia da, irakasleak ahal duten guztietan ulertzen eta laguntzen saiatzen direla, baina besteetan ez. Horregatik eskatzen dugu benetan irakasteko gogoak eta motivazioa duten irakasleak eramatea ikastetxetara. Irakaslea izatea lanik gogorrenetariko bat izan ahal da, baina politena ere. Hurrengo belaunaldian biziko direnak garelako eta bidezko ekintzak egiteko gai izatea ikasi nahi du. Aldatu behar den beste gauza bat bada berdintasuna. Denok esan dugulako noizbait denok berdinak garela, baina oso gutxitan betetzen dugu. Eta horrek arazo eta gatazka pila bat dakar. Bai ikasleen artean, bai irakasle eta ikasleen harremanetan. Respetu faltak eta desmotivazioa adibidez. Hemen gaude ikasteko eta behar diren aldi guztiak errepikatzeko eta zuzentzeko. Eta irakasleek hori hobetzen eta gainditzen lagundu behar digute. Mundu honetan, zorionez eta zoritzarrez inor ere ez delako perfektua. Hezkuntza zuzen bat nahi dugu, eta ez dugu nahi gure denbora balioa eta etorkizuna ez duten ikasketetan galtzea. Honekin guztiarekin esan eta kontzientziatu nahi dizuegu hezkuntza kaltetuta dagoela eta laster eta azkarren sendatu behar dugula denon laguntzarekin. Eskerrik asko. Egunon guztioi. Buenos días a todos y a todas. Nosotros, alumnos de formación profesional básica de Santurtzi, nuestro trabajo, el RAP que hemos presentado, en el cual participamos el taller de peluquería y el taller de mantenimiento de embarcaciones, lo hemos hecho con la intención de haceros ver que somos gente corriente, que no hemos tenido las mejores experiencias en escuelas anteriores.
lo cual no quiere decir que nosotros lo hayamos hecho bien, porque como personas también cometemos errores. No lo hemos hecho bien o no lo han hecho bien con nosotros, como dice nuestro rap. Pero ahora sabemos que queremos aprender, salir de las calles, mantener la mente activa y estar siempre al día con lo que sucede. Para ello, necesitamos implicarnos más en las clases, dejar de hacer bulto, participar y ayudar unos a otros. Tenemos que entender que el saber no solo no ocupa espacio, sino que te hace tener la seguridad que necesitas en la vida para poder ser libre y elegir por uno mismo o misma. Para ello, tenemos que motivarnos para aprender. Pero la motivación no solo está en nosotros y nosotras. Enseñar hoy en día lo que se puede leer en un clip por la red no tiene sentido. Necesitamos emprender trabajos nuevos, que nos enseñen a resolver situaciones, a realizar críticas, a ser reflexivos. Nos gustaría no sentir tanta presión por los exámenes y que se valore cada vez menos lo que hemos tenido que memorizar. Queremos profesores capaces de dejar de enseñar con un libro y que tengan a su disposición todos los recursos necesarios para que una asignatura sea práctica e interesante. Queremos ordenadores e Internet en aulas, profesores y profesoras formados para enseñar a través de ellas. Queremos salir y ver lo que aprendemos, disfrutar en el contacto con las cosas. Que aprendemos no solo de los contenidos de las asignaturas, sino de lo que esas asignaturas enseñan de manera informal, de lo que nos preocupa hoy y de cara al futuro. Necesitamos profes de verdad, profes que además de saber nos comprendan, nos apoyan, nos entiendan, nos hagan sentir importantes y sobre todo nos hagan saber que lo que hacemos vale. Sabemos que nuestra actitud muchas veces no es buena en el aula, no es nada personal, es simplemente que tenemos problemas en casa, con los amigos, amigas, con nuestros chicos, chicas. Es verdad, nos desconcentramos. Por eso queremos tener orientadores y psicólogas en el cole que nos dediquen tiempo, que no solo nos escuchen, sino que nos enseñen a enfocar los problemas, a cambiar la situación y a modificar nuestras actitudes para entrar en el aula. Somos chicos y chicas corrientes. Queremos sentir que os importamos, que hemos llegado a vuestro corazón, que tenéis una buena imagen nuestra y que confiéis en nosotros y que si sufrimos lo sentís. Si nos enfadamos lo corregís desde el corazón, que igual que vosotros y vosotras quedáis en nuestra memoria, nosotros y vosotras permaneceremos en la vuestra. Muchas gracias. Mila esker Paula eta Garikoitz, eta amaitzeko Gipuzkoatik Ane Otaegi. Eguerdion guztioi. Ane Otaegi naiz eta Gipuzkoatik nator. Urnietako Salesiar ikastetxetik. Guri, ikastetxea aritz baten enborrarekin irudikatzea bururatu zaigu. Enbor honek dagoeneko ernaldu diren adarrak ditu, baina beste batzuk ernaltzeke daude oraindik. Gizartea eta ikasleak etengabe berritu eta aldatzen doazenez, ikastetxeak aldaketa horietara egokitu beharko luke. Baliorik gabeko adarrak galduz eta berriak eratuz. Hauek dira, gure ametxetako ikastetxeak izan beharko lituzken adarrak. Ikasleok gaitasunak era egokian barnera ditzagun, klaseak atseginak izatea guztiz garrantzitsua dela ikusten dugu. Inguru entretenigarri batean ikasgaiak eramangarriagoak egingo baitzaizkigu. Hori lortze aldera, ikasgaiak era praktikoago batean emateak gaiak errazago ulertzen lagunduko digu, eta guregan ikasteko jakimina piztuko du. Egunerokoan beharrezko izango ditugun zenbait esparruren inguruko tailerrak egitea ere onuragarria ikusten dugu. Esaterako, sukaldaritza edota sorospen ikastaroak, hauek bizitza errealerako oso erabilgarriak iruditzen zaizkigu. Langiro egoki bat sortu ahal izateko garrantzi berezia ematen diogu erosotasunari, bai inguruko materialari eta baita teknologia berrien erabilerari ere. Gainera, ordutegi intentsiboa izateak ikasleongan onura nabarmenak izango lituzkela ikusten dugu. Egunean zehar, ikasketez gain, beste hainbat ekintza egiteko ere denbora izan dezagun. Etorkizunera begira, talde lanaren garrantzia jakinda, proiektu bidezko bidetik jarraitzea aproposa dela ikusten dugu, beti ere ikasleon gustua kontuan hartuz. Ebaluatzeko erari dagokionez, edukien eta beste hainbat gaitasunen ebaluazioa egitea ere ondo legoke. Akademikoki hazteaz gain, pertsona bezala haztea ere ezinbesteko baitugu. Horrez gain,
Euskararen erabilera eta gure kultura bultzatzeko ekintzak egitea onuragarria ikusten dugu. Adibidez, bertsolaritza edota gure herriarekin lotutako ohituren jarraipena. Hau guztia lortuko bagenu, seguruenik askoz ere gustorago joango ginateke denok ikastetxera eta askoz gehiago ikasiko genuke. Ea lortzen dugun. Mila esker, Ane. Mila esker lagunok konpromisoak azaltzeagatik. Orain bozkatu egingo ditugu. Zuen aurrean, bozkatzeko bortzo txartela daukazue, eta ondoan entzundako konpromisoen zerrenda. Horien artean bat aukeratu, eta dagokion zenbakia boto txartelan idatzi mesedez. Bai honetako bigarren lehendakari ordeak irakurriko ditu legebiltzarkideen izenak. Zuen izena entzutean, eserrekoa utzi eta hurbildu zaitezte botoa ematera. Bigarren lehendakari orde, zure txanda. Agir Ainhoa. Alcala Lucas. Álvarez Adrián. Álvarez Adrián. Aramburu Martín. Artola Itxiar. Badardín Taibe Awichi. Barreira Asier. Bortolotti Souna. Borjai Laila. Borjai Mohamed. Bueno Asier. Caballero María Teresa. Cabanillas Quimet. Calvo Leire. Canalda Ivane. Cerreduela
Eugenio. Cerreduela Pilar. De la Varga Noa. Del Álamo Asier. Dos Santos Darida. Durán Oyer. Eguiluz Andrea. Erio Ollane. Elosegui Aintzane. Escalza Goretti. Esteban Paula. Es Sara El Mojdoubi Fátima. Fernández Candela. Fernández Carlota. Fernández Raquel. García Garricoitz. García Joel. García Arena Ane. Goicoechea María. Goroño Olatz. Guerra Gaisca. Guerrero Lander. Higuero Aisea. Humarán Unai. Humarán Unai. Isasti Ainara. Izagirre Jone. Jiménez Soraya. Juan Leire. Koutaibi Iman. Ladino Andrés. Laola Unai. Lasa Adriana. Lerchundi John. López Mario. López Yaisa. Macluc Fátima. Marcos Egoitz. Martínez Ane. Martínez de Viana Eki.
Martínez Larraitz, Melus Alba, Montaña Paula, Muro María, Muro Nora, Olazabal Iratxe, Oribe Gurutxe, Ortuño Asier, Otaegi Ane, Pérez Ana Rosa, Pérez Iker, Pérez Janire, Pozo Danel, Prieto Ainara, Quintela Alba, Robert Itziar, Ramírez Laura, Rarsala Ayman, Sánchez Joana, Sánchez Paula, Sánchez Pedro, Sanz Sandra, Sarmiento Aricheder, Sousa Wilma Sepani, Suárez Marta, Tranche Maren, Ubillos Lidia, Val Martina, Carri? Dago beste bat hemen, aber daude gehiago. Lau.
lau, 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 bat, hiru, lau, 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 bost, lau, lau, bat, bost, hiru, lau, lau, sei, lau, bi, sei, bost, hiru, bat, hiru, bost, bat, lau, lau, bat, lau, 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 sei, hiru, bi, lau, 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 bat, bost, hiru, lau, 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 hiru, lau, bat, bi, bi, lau, bi, bat, bi, bat, bat, lau,
lau, lau, lau, bi, lau, bi, lau, bi, lau, hiru, lau, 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 eta lau. Ane Arruti eta Mario Ruiz izan dira bilkura honen legelariak, eta horiek egindako zenbaketaren ondoren, botazioaren emaitza hauxe izan da. Boto gehien jaso duten 3 konpromisoak hauexek dira. Lehenengoa, 4. konpromisoa. Bigarrena, lehenengoa. Eta 3. Bigarrena. Agur esan baino lehen, argazki bat dena batera ingo dugula esanen nizuen. Eskerrik asko guztioi bilkura honetara etortzagatik. Gehiago luzatu gabe, hurrengora arte. Agur.